Eta nola ez, eskerrik asko Katalunia. Espainia berriz ere bere historiaren orrialde ilunenak berriratzen ari den bitartean, Kataluniarrak herri libre bateko historiaren lehen orrialdeak idazten hasi direlako gaur. Duintasunez. Horregatik, doaki hemendik gure miresmena ere. Miresmena berriz ere herri gisa erakusten ari diren duintasunagatik. Duintasuna izkilarrik idatzita. Eta duintasuna eta determinazioa. Espainiako estatua erabiltzen ari den bortizkeria itzelaren gainetik, euren etorkizuna erabakitzeko erakusten ari diren determinazioarengatik. Ausardia, ilusioa, itxaropena. Diogun bezala, laster, herritar libre eta zoriontsuak izango direlako Katalunia libre batean. Ez baitago munduan herri baten naia, borondatea eta askatasun ematea ito dezaken indarkeriari, ez poliziari, ez drogari, ez tankerik eta ez izkarraporik. Gaur, Katalunia atzo baino askeagoa baita. Hipoi okupazio